Katalin Antxia moda diseinatzaile eta jostuna da eta Sarandu atelierra Atorra Mantarra izenekoa. Bertan norberak bere gabardina sortzeko ikastaro trinkoak ere eskaintzen ditu. Eta bertan topatu dugu beste hainbat ikaslerekin batera. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurkoan erreportaje berezia eskainiko dizuegu Saratik eta Baigorrira ere joanen gara. Nafarroaren egunak emandakoaren errepasoa eginen dugu eta aktualitatea ere bai, asteragoaz. Datozen egunetan eginen da Aita Santuberria hautatzeko konklabea eta favorituen artean Mateo Zuppi Boloniako kardinala eta Italiako apezpiku batzarren presidentea. Ongi ezagutzen du Euskal Herria, Baionan izan zen 2017ko apirilaren 8an eta haren armagabetze egunean. Zehazki, Baionako herriko etxean bake artisauek nazioarteko egiaztatzaile batzordeko kideei eta haren armen depositoen lokalizazioaren dokumentuak eman zizkiotenean, lekuko gisa eta zubilanak eginez. Egun diplomazia lanak egiten ditu Ukraina eta Errusiaren arteko bake negoziazioetan eta kiniela guztietan azaltzen den izena da. Nafarroaren eguna Baigorrin, Nafarro osoko herritarren arteko harremanak estutzeko eguna beste urte batez arrakastatsua, aroak gehiegi lagundu ez duen arren. Arotxarrak ez dit efekturik egiten, deniz biziki motivatua, eta inen dugu desfilea ala ere, ez da deus ez estatu mementuko. Beste urteak bezala, aro edejarekin edo gabe, giroa bada, musika, jende hona, beraz, ez dugu besterik behar. Usaian bazalare bestaldetik jindiratu delatik, Kartajonatik, Iruñatik eta hemengoak. Jotzen dugu musika desfilean, gaiteruekin, eta gero atxaldean ere txarangarekin jotzen dugu berazara. Lana plastika sustut eta besta biskat ere. Kateekin ateak hauts lemapean ospatu dute aurtengo Nafarroaren eguna. Oldakaldi desberdinek pixka bat erantzun eta pixka bat kate kolektibo bat osatzeko hori ez, deia zabaldu. Uste dugulakatz Euskaren kontrako oldakaldia etengabekoa dela ez, eta uste dut Euskareki osoan hasteko gertatzen dela naiz eta iparralean berdin begibistakoa goa izan. Eta bigarrenik aipatu duzu ere bai, jaz LGBTIQ+ bandera hemen erasotu zigutela eta azken finean aurten zabaldu dugu, ala pixka bat eraso hori erantzunez eta ez dugula eraso izpirik ere onartzen. Euskal Herri osotik etorritako jendea, Euskal Herritarren elkartrukak eta honetan Nafarroaren egunak bere zentzu oso hartzen baitu. Iruñetik etorri naiz, eta pizkat ikusi festak, eta gero laera dantzatzera, eta gero bazkatzera hortik bot eta horrela. Baionatik etorri naiz, ikusiko, giroak norat eramanten nauen. Nafarroka hemen erratzukoa naiz ni, onduntakoa, orden egiten dugu urtero itzuli bat. Bortziri bastan aldetik ere jende haunitz etortzen gara, bai, eta gero, iparraldekoakin harremana handia dugu, eta, bai, gauz politia da. Euskara bultzatzeko gehien bat, eta ongi, bai. Basaize Alkarteak 1969 antolatzen duen besta eta aldarrikapen eguna da. Goizean desfilea, tartean Baigorriko ziganteak eta gaiteroak egunaren erreferentzia uka ezinetako bat, eta arratsalde osoan zehar, dantza, musika, kontzertuak eta ikuskizunak izan dira. Atorra Mantarra da Katalin Antxiak sortutako moda eta jantzien marka, pasioz, mimoz eta emozioz beterik eskulana balioztatzen duen proiektua. Produktu klasikoan ere etxean atorrak eta mantarrak dira, atorra gizonezkoen alkandora da eta mantarra emakumezkoena, eta horiek egite ditut lepo ezberdinekin eta materiale ezberdinetan kotoizkoak, liozkoak, soineko formakoak, atorra jakadelarik artileskoa, dena hortik abiatuta ez. Nola egiteari prozesuari ematen dio garrantzia Katalinek eta 2 puntu horretatik sortzen du. Material naturalak ezinbestekoak dira.
Eramango duguna aixe, eta zerbait eramango duguna denbora luze batean zehar, ez? Hainbat urtetan gurekin, eta aldi berean ere, eta albada aldanen enean genero gabe. Orduan pixkat guzti horren saltza bat, ez? Duela 6 urtetik dago Katalin Sarako atelier honetan eta Gabardinen proiektuarekin duela urte terdi hasi zen lapurreta bat jasan eta gero. Justu lapurreta horretik atera nituen, eta gero lapurreta izan zenean bilakatu zen lapurretaren ikonoa bezala, justu produktu hori hainitzuelako, horiek ebatzi zituztelako, 35 bat Gabardina, beste gauza askorekin batera. Elkartasun olatu bat izan zen gero eta gabardinak bilakatu dira horren simbolo. Izan ere, gabardinak saltzeaz gain, norberak berea egiteko 3 eguneko ikastaro trinkoak eskaintzen ditu, arrakasta handia duen eskaintza. Eta beraz, jantziak saltzea zarago, bihotz taupadak ere entzuten dira hemen. Ilusioa, urduritasuna, esfortzua eta irrika. Baina egia da, azkenan emozioa hainitz pasten direla. Hor 3 egunez egin dugu hainitz, eta goizuntan denak iritsi gira penaz ja bukatzen zela. Eta ara, eta joango gara oroitzapen batekin gure Gabardina, eta espero urteetan eramaten alko dugula. Nahi nun Gabardina bat, baina ni jostuna naiz, eta beti bakizu besten gandikan ikastia dago. Orduan, erosi berren, erabakin nun etorri Katalin ezagutu, bere proiektu ezagutu eta bizitzia. Oso formatu interesgarria da, sortzen duelako engantxe bat moduan, ez? Sartzen zara inbertzio horren barruan, eta bakizu 3 egunetan bukatuko duzula, eta hori oso importantea da motivazioaren aldetik, ez? Eta hori, badire 0-0tik etorri direnak, inoiz ez dutenak makina bat hartu, orduan astelenean hasi ziren ariketak egiten aurrera atzera, eta marraren gainetik, eta gaur bukatuko dute Gabardina, ez? Orduan, da oso trenkoa. Alduntze tailerra ere bada hau. Aldunduta guztiz, bai. Zenda, nik beti erraten dut, azkenean, ze pozandia den norberarentzako konturatzea zer egiteko kapaza denez. Eta hau da, ikastaldi hau da horretarako aukera bat. Beraz, zer egiteko kapaza zaren. Pentsatzen dut, bizian askotan ahaztu egiten dugula hori, ez? Gure egunerokoan, ez? Egiten dugu inbar duguna eta listo. Eta batean konturatzea Gabardina egiteko kapaza naiz, kasu honetan, ez? Hori da zoriontasun gutxa. Piezak elkarrekin ezartzen ditugularik, pixkat unkituak garela, azkenean banan-banan josi ditugu, eta ikusten ari gira bukaerako emaitza eta oso polita ateratzen da. Ezagutzia gure artean bai polita da, emakume talde ezberdin hau ezagutzia, goxo-goxoan gehiagia esan. Esperientzia transformagarria parte hartzaileen esanetan, eta gibelean dagoen lan guztiaz jabetuta, moda jasangarria eta lokala sustatzea du xede. Eta nire kasuan ni patronista naiz, moda diseinatzailea naiz, orduan nik nire diseinuen patroi guztiak ere nik egite ditut, eskuz marrazte ditut paperean. Horrek zer eskaintzen du edo zer berizitasun ematen dio proiektuari, nire bezeroari bere neurrietara adaptazio bat egitea. Besoen luzeera, jakaren luzeera, bularraldea, egokitzea, ez? Eta esango nuke ere, hori iraunkortasunarekin ere lotua dago, zenta bauzu zerbait, zure neurrian egina gustorago duzuna eta gehiago zerabiliko duzuna, baina iraunkortasunaren bila datorren beste dator zerbait bere gorputzera moldatua egiteko gogoz. Ase bete, bihotza, borborka eta zoriontsu parte hartzaileak. Katalin Antxia hurrengo talderako prestatzen hasi da. Atelierrak jariotzen duen energia positiboaz blai, inspirazio eta sorkuntza berriekin dantzan. 18 urtetik bereakoen Europako skate txapelketa garrantzitsuena ospatu da asteburu hontan Biarritzen. Europa osotik etorretako 100 gazte baino gehiagok txapelketa arrakastatsu honetan parte hartu dute. Horietariko batzuk Parisko Joko Olimpikoetan ere presente egon dira. Teenage Handpass izeneko txapelketa honen 5. edizioko irudi honenekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte! Limitari